Eskerrik asko duzteatik, Ongi etorri, udaberrien desfile zoragarria izango da montara. Ez dakit enteatu zeaten, baino, aurten, udaberri dantza taldek 60 urte kumplitu ditu. Igual zehoze haitxuko zenuen ze urte guzia makite festari festa. Baina gaurkoa izango da, 60. urte hurren hau ospatzeko, ja azkeneko ekitaldia, azkena, ja bukatzeagoaz. Bueno, gero teknikoki abendun dago beste bat, baina izango da oso internoa. Inbeharromendua afaldu, gero parranda eta txupitok era, esan diatelen. Baina, hola, publikoki zuei interesatzen duenak gaur izango da azkenekoa. Bien, guk modaz ez dakigu. Guk dantzan ez dakigu. Eta gaur modaz eta dantzaz hitzeiteko beti dute guri. Konfiantza horrekin, udaberrik baietz beste 60 urte. Zorionak udaberrik! Egia da, dantzan ez dakigu, modaz ez dakizu. Nik apunte pare bat hartu ditut gaurko desfile hau hasi horretik, horregatik zuekin konpartituko ditut, nozio pare bat, horrela basiko xamarrak zuekin disfrutatzeko. Batetik, hau pasarela da. Hoi erraiza izango akaso, baina beste bat, begira, hemen inguru nola sileakin osatutako zonalde honi esaten zaio front row. Alegia, zuek guantxe bertan front row hortan eserita zaudete, eta bukatzeko beste bat juren apunte importantea. Gaur hemen aurrea datzea ez ditegu jantzik ikusiko. Ez erropak ere, ez trajek, gaur outfitak ikusiko ditu. Zuek ikusi zuen, udaberriko lokalak gaur egun udaberri daukana denakeko atzekalde honetan oso ondia eta txukun jarritakoa eta dago gela bat udaberriko lokalen jantzitegia, arropategia izena hona. Eta dago, ipurtzu baino betetan, trastezarez. Orduan, horrek bakizuen demoakin humedadea eta zoko usaila hartzeula. Eta goi pixkan aireatzeko gaur hemen atzea eta aurrea ibiliko du, erakutsiko du udaberrik bere ondare historiko. Horregatik, importantea, hau txai alergia diozuenak, kasi front rowetik back rowea atzekaldera pasa. Ez dugu hola istripuiketan nahi. Hortik aparte, inolako arriskuik ez, gaur disfrutatzeko, gozatzeko aukera izango da, bidaia bat iten dugu bitarten. Euskal Herri barrena ibiliko gea, jantziz jantzi, outfitez outfit. Jaun Andreok, az dadila espektakulue. Lehendabiziko outfit alden Anjonek esan du bezala, Bizkaitik dator, enkarterrietatik, lanestosatik, konkretuak izateko, Danza de las Varas izena du honek. Batez ere azkimalatzeko horixe, arku horiek edo bara horiek, bertatik dator dar la vara, esan moldea. Eta trajeak dea, nahiko senzilloa, hasi deu xiple, gaurko desfilea, txuriz eta gerriko gorrikin eta kolbetako zapi batekin, eta oso aipagarria, lanestosakoi eskerrak ematen gogokoa badauzkatela beinatazaldegin tailako galtzak ere. Hola, luze. Lehendabizikoak gaur lanestosa. Danza de las Varas.
etor eta zen polit. Ziegoko dantzak hauek, hemen aipamen txiki bat, garrantzitsua, jatorriz, gizonezkoek bakarrik dantzatzen duten dantza zan Ziegokoa. Gero galdu egin eta berreskuratzeko momentu hortan sekzio femeninakoek, emakume haiek alegia berreskuratu egin zuten, eta gaur egun emakumeek dantzatzen duten, naiz eta aurretik, gixoi xelebre bat ere jartzen duten. Gixoi xelebre horren izena katximorroa da, bere jantzi estampatu, kurioso xamarragatik ezaguna, eta gainontzean, nesken trajean ikusi duzu ez da, outfit horretan, alkamara txuria, bordatu duna, azpiko gona txuria, oso freskoa, oso budaberrikoa, oso politia. Otsagiko trajea beraz, aipagarriena behar bada da txuriz jantzitak egazten horiek damakiten txapela kuriosoi edo erdin borla moduko batekin flekillo ez daukanantzako oso sokorritua da. Eta baita ere, alpargatak, jantzita damazkiten alpargatak ez dira berez euskaldunak dira edo Valentziakok edo Aragoikok. Eta bereziki oso inkomodok. Gaur desfilatzen datozen hauek precisamente gazte-gaztek ez dira eta hanketatik eta oso sufritu gelitzea azkenen. Importante, aurretik di joan personaian izena da Bobo. Ze trajea aukeratzeko bilerara berandu iritsi izan da, ikastolan izan ezan da, Bobo. Deitu Bobo lasai. Ez du gaizki hartuko da. Gaur begira, ze bolso praktikoa, kastainoelak ordetzeko leku ere badauka. Toke iberikoak badauka, dantza naparra da, baina kastainoelakin otsaigiko dantzak. Mikrofono batek zenbat dira bat zegoen, funtzionatutako. Xemeiko ez bata dantza hau, outfit hontan, komplementu bada nabarmena. Ez bata esango batematek. Ez hoxe, lepoan zintzilik daukaten eskapularioa, baizik. Eskapulario simplea kaso batzutan, bikoitza ere bai, promozio pixka diteko balio duna, ez da? Herriko armarria, eskudoak eta bar. Gaurko desfilerako faltazan eskapulario bat eta txalo bere bat joio zuen Garikano tolderoak egin dulako faltazan azkenekoa. Garikano tolderoak babestutako eskapularioa izan. Eta bide batez esan bera dela kapitaina. Horregatik darama txaleko loredun zoragarri hori. Jarraian pareja bat dator, bi lagun beste gabe. Behar bada neskan trajea ezagunagoa, familiarragoa, etxekoagoa egingo zaizuen mutilana baino. Arratziako jota eta porrusaldea
dantzatzeko trajeak dira, oain Garazik eta Julenek erakutxiko dituenak. Neskana da, ba hoxe, berez Bizkaitik datorrena, baina Euskal Herri oso zabaldu da ona, eta kasu honetan hau baita apirileko Perin Sevillan ibiltzen den arezek kontatuko zinaten batez ere atentzioa horre deizela, ezta? Hola, bi inportiadun soineko oso esotikoa, gainontzen, ba hoxe, neskan trajea esan gelezak edala Euskal Herriko edozein jarrumenitan edo ikusi ezakeun Artzain Andre trajea. Ole! Neska trajea bai oso familiarra, igual ingo zaigun raro xegoa Julenek jantzita da makina. Eta igual pensatuko zuen, ai, pena, labadoran ez ditu doa bituta, motxa xamarrak edo zaizkio gantzak, hola da berez trajea. Ondo dauka jantzita. Sombreroa, batez ere, hola, kuriosoa, gultzako, euskalduna berez ez da, baina badakizue, Bizkaian mestizanea zer da. Bakarra bana egarriko zuen da, gure, hau ere gure egin dugu. Okerrez ba haude gainera, oietxe dira, historiako lehen galtza piratak. Orduan iritsi zian gure artera. Zepena ez diala azkeneko. Arratiako jotata porre. Dantzari dantza izan da hau, ikusgarria benetan. Peligro puntxu bat ere izan du, front rowean zaudeten horientzako. Ikusi dezuenez hemen nabarmentzekoa batetik, belaunetan horixe zintzilik dauzkaten txintxarri sorta horiek, eta dantzarako erabiltzen dituzten erramientak, makil potolo sendoak, ezpatak eta ikurrina. Esan hori bai, ikurrinaren komplementua aldalitekela leku batetik bestera, promozionatu nahi danan arabera, alegia. Bizkaiaren tokatzen bada, bertako bandera bat, ikurrinen bat, armarri bat hartu, edo aldatzeko aukera ematen du, dantzari dantzako outfit osatu honek. Por cierto, Xanti, astelego izen brigadillako ketorri horko, landare horita, txukunde batea. Baina umezi izan du. Dantzari dantza.
Baina gaur hemen, zuen ingurun moda aditu pila badaude, gertuna daukatena Iñaki Ruiz de Azaldegi, bere semea ibili da Harri eta Zur. Hauek, bueno, esango du abestiak diren bezala Tolosa inauteriak, Tolosa bakarrik ez inauteriak Euskal Herri guztien ospatzea hauek dira sorgin dantza izeneko inauteriaren ospakizuna edo neguko solstizioari hasiera ematen dioten ospakizuneko trajeak. Kurioso da, ze Bergaratik Oriara joandako langile talde batek sortuzun dantza hau, berez irudikatu nahi du akelarre bat edo, zuek itxen biskator, Hola, nabarmenena, mutilan txapela hori, dagoizen nomo estiloan, eta neskana esan behar nun, baino, bueno, itzi gabe gelditzea zer ban, Pauta, peinat ere ikaragarri guapo zaudete. Hau izan da, bueno, ez dizuet sekula kontatu baino, ni umetan ibili nintzen Udaberrin kurso bat inun dantzan ikasten. Txepe Agirrezabala semekin. Ba, irailetik ekaini arte dantza du bakarrik, ikasi gero. Fronteri, pero, baina ze luzitxoa gehatzean, gora sorgin dantza. Zuberako maskara da, ze polita eta ze bariatua. Personaje asko izaten dialako bertako protagonista. Kasu honetan, bueno, hautaketa moduko batik, eta bertako 5 personaje aukeratu diteu momentuz. Sartu dian ordenen esan da ipatuta, txerreroa edo errementaria batetik, muturren zaldi buzan bat daukan makila eskutan dula. Gatuzaina ere bai, Goraizi itxurako komplementu xelebre berezioi daramana, Kantini ersa gona gorriduna, Zamaltzaina ere bai, zaldia, horrela zentauro itxura daukan persona hori, nabarmenen abera akaso, eta entxeinaria edo kapitaina, denetan arruntena, tono, bel, zigur, hobe, hau da seigarrena, hau da pitxu, txano bero bat pitxurentzako. Pitxu, Esan berek ez dago, pitxu da, Zuberako maskara dago baliantea, xalabarderoa eta personajerik bereziena, jazkeran ere nabari zaio, eta performancean ere bai. Egira. Buztana du. Apa pitxu. Eta parabalek pitxu lehitzen noski. Pitxu, zigatu batzateke izango da Zuberako maskarradako hipsterra, ez da? Ationaren gabardina eta hori izarrak kombinatzeko aukera ematen duen personaje bakarra. Dantzan ere nabaritu da hori. Urban estiloak euskal folklorearekin uzartuz. Eta gainontzen hori etxek personaiak, berriro ere errepikatuko egiten bazpare. Txerreroa edo errementaria. Guztien duen makila eskuan duela, hori da. Gatuzaina,
eta ea goraiziak erakusteko aukerari daukan, pitxuk edu dizio. Guk horrekin etxen arropa zintzilikatzen du. Baita ere. Kantini ersa atzetik, zamaltzaina segidan, eta entseinaria edo kapitaina. Hau izan da, zuberako maskalada. Zuberako maskarada izan aurretik hauek dira Lapurdiko jantzi tradizionalak. Lehendabizia aipatuko egitegu bikotekariko zen hoien trajek. Bueno, neskana nahiko sencilloa, simplea da. Oso ohikoa guretzako ere. Mutilera da, beharra da, floritxuagoa edo. Txuriz jantzita egozte, urrezko kate batzuk eta tela batzuk txintxirik ere goruzkate, baina hor impresionantea da, sorregoa. Oso primavera verano. Guain, ez da inkomoda. Kopeten, gehi guztiko zuen fijatu zein dian, bi txapeldunak eta gero kopeten marka nola ukiko guen. Eta gero, han pare baren jarrita personajek. Bana esan da, dia kotilu gorria edo amona, Popiera, Lapurdi nola esate momenta, gutzako Pinotxo, eta gero daude Txerrero, Kapitaina, eta Jaun Andreak edo nopiloak, bezala ezagunarianak. Lapurdiko inauteria izan dago, txalo bero bat. Esan hemen ausartenak arpegia erakutsi duela eta gaurko desfileai lotxa beldur erreparo pixka bat ziotenak aukeratu dutela arpegia eta pauta ateatzea.
ziripot. Hauxe da, lantzeko inauteria. Hau gertatzen da lantzen. Eta egia da, Zibelesen horrelakorik ikusteko aukerik ez da horrela. Lantzeko inauteria. Bueno, lehen outfit hau deskribatzen hasiko gara. Zutik jarriko balitz, ikusgarriko gehiatuko litzake. Momentuz, etzan da, oinetako suelak ikusteko modun, hauxe da ziripot. Ziripot ondo, ziripot isilik, ziripot sekulako beteka dakin, lastoz beteta dago, gero pixkanaka ustuko dugu, eta importantea, lastozko txapela, noski. Ziripot batetik. Bestetik, hartza, gelik ezagon hartz, horixe, rebelde hori, eta bea dominatu nahian dabilen, hartzaia. Gaurko desfilen gehiagin kanbiatu ez dana da gari bea. Abarkakin igual ez, baina mahonezko gontzakin hau egun hori bizialako. Eta bestetik aurren dauzkazue, zaldiko da personaia saltarin hori, txantxoak eta bixeran kuadrillak guzia. Beraz, pixkanaka eta hartzaiak behingoz hartza dominatuko balu. Egia da hartza nahi keuna beti dela herriko eroa, ez da? Mendikarreratan da, crossetan da egitzean. Horregatik, outfitan, Salomon markako zapatilak ikusiko izkiozue. Ez da oso lantzekoa. Baina, Vallejon semea da, hor barrundi joanata. Eta ziripot, ezakitena da nola aterako duen hortik. Bea altxatzen saiatuko balitz. Kasera saiutzik gari bia motra goteiten da. Mogatuko, bea. Aipamen modua esan, eguardiko ordu bitean hasi diala, Iban Ormazabal gizagoa irrelleno aiten. Abisua familikoi ustutzen deunen, alako baten etxea biatuko dugu. Eta hoi hori zio galdezue? Ze duina, ziripote mozorroa. Altxako balitz. Haupa ziripot. Ziripoten outfita esan berrik ez dago, erosoa ere ez da. Mendik harrenatako eta aproposena ez? Pixkanaka, epa! Hauxe beraz, lantzeko inauteria. Hau bai ban. Naparron zeilu da baina altxasu, gozazue, altxasu. Esan diskretona eta filena ez dala, altxasuko inauteritako jantzia, oain, bere-benetan gauza bat esan goizuet. Lehenko lama gauen, Gaztesik eta Kikek, Irurako plazan itxura askozo behik ez zeukaten. Ardilarrua, adarrak eta odolez guztitako mantala. Normalen, altxasun bertan odola bota ere ike gure. Osak, gaur gaina eskerrak emango izkio, odolik ez botatzeagatik. Enun esan behar, Gaztesik gaur ostiko batzuk fallatu ditula, lehenko lamaten denak ondo eman zituen. Denak asmatu zituen lehenko lamaten.
Txalo, txalo. Eta dakarren outfita, kompletoa erabat, jantzita dotore agertzeaz gain, musika ere beraiek daukatelako ja, deserie, alegia. Hau, jarraian ikusiko duzuen hau jantzita, ja, musika beraiek sortuko dute. Joaldunak, noski, zubietako joaldunak kasu honetan. Beira. Joareak airea zintzen, eta helburua da horrekin batea animalik eta usatzea. Hortarako noski, mugimendu pelmiko hipnotiko bat daukate, eta hauetxe dira, zubietako joaldunak. Ikusi ditugu baina arte inautegitako mozorroak, Euskal Herriko inautegi desberdinetako jantzik, denak ere zielako mozorrok, festan segituko dugu. Nahi baldin bazue. Hori eta gero baita ere sartu beharko genuke rapatata, pun! San Juan euren, ekainen 24 udako solstizio ospatzeko itendan bordo dantzan ateatzen antrajea da. Berez, dantza honek eta jantziak oinarria omen du Beotibarko guda. Fernando Rojo ez dakit etorrian hemen ote daun. Fernando Rojo esategu ezetz. Iozu kontra Fernando Rojoi. Beste nunbait omen dauka honek jatorria. Eta, bueno, mutilan trajea, neskan trajea, oso antzeko biak, egon bizkat, esan nahi etelako, marka da, lastima da guandikan ere, leku batzutan, Hondarribin, Irunen nola dabiltzan, festan kontukin, aipamen berezi bat egin nahiko nioke udaberri dantza taldeari, ze lan askokin, baina goxo, suabe, pazientzia askokin eta kemena sekula galdu hau lortu dute, emakumea ere bordo dantzan ateatzea, eta izan da benetako lorpena eta benetako garaipena. Zaken zorionak, emakumei eta zorionak udaberri. Eta jarraian beste soineko kurioso batzuk. Hauek ere musikatuak gainea. Hemen pasarela bukaera itzitakon, abesti bat eskaintzeko aukerara izango dutelako. Hauek dira Urdiaingo jantziak. San Juan Kantaita izeneko abesti bat ere dantzatzen dute, eta horixe da bat performanza, ezta? Suaren ingurun jarri eta San Juan Kantaita abestea. Outfitaz geroxiago itzengo dugu. Momentuz, abestu dezatela, eta gerokok. Hauxe da, Urdiaingo dantzen soineko tipikoa, horixe, txaketa bat beti bigona,
eta atzetik fenomeno bat bialdu ditunak. Auritzeko dantza, auritzeko trajeak, Nafarro gaude. Guretzako, batez ere Gipuzkoa arrontzako oso xelebrea. Neskatan batez ere esango dugu, trentza, horratzen amakiten trentza, postizo dela. Jode Etxeberria, hilea nola hasi zaizunez, gezurretazkoa da kantxo batekin lotzea. Eta gero mutiletan, gorroa, inuoi ikaragarri ondo gelitzen zaizuen, artilezko txapela guretzat ez oso tipikoa, eta txalo bero bat ze, kartoiakin beraiek dituzte alpargatak ere. Hauek ere, demonio zein komodean, mantarras, nola esate zaie? Mantarras. Eozeinek etxen kartoi puskat hartu, eta pare bat tetrabrikekin itxeko moduko alpargatak. Esan bezala, auritzekok naparrak. Lekeitioko emakumezko sokadantza izan da hau, Lekeitioko emakumezko sokadantza edo eguzki dantza ere deiturikoa. Outfit honen abantaila agerikona, ja pentsatuko zenuten akaso, berrera biltzeko ematen duen aukera, ez da? Ze erabili zenezake Lekeition emakumezkoen sokadantza dantzatzeko, eta gero, Sevillara joan eta Feria de Abrilen ere, horixe, kasi bertakoa bezala ibili. Oso berezia da jantzia, gona beltza, luzea, takoidun zapatak ere bai, eta gero oso politia, hemen Manilako mantoi hauek izteko, apropos, korapilon jarrita daukaten krabelina. Arnaz estuka datoz, takoiek ere dantza iteko bakontu hori pixka bat zailduko dutelako. Lekeition, beraz, emakumezkoen sokadantzak beste hainbat formatu ere badauzkalako, baina hause ikusgarriena eta horixe, reziklatzeko modukoa. Hemendik atera, Sevillara, Feria de Abril. Lekeitioko emakumezkoen sokadantza. Oain, aurregoa montatzen igual pixka bat tardatu ingo dugu, andamio bat aberbia. Andamiero bat oze.
lekeition Saper Euren ekainan hogeita bederatzian ikendan Kaxarranka famosoa. Eta xuletinoki batea bai, Kaxarranka dauke izena. Xuletinoki batea adrenalina gehien sorrarazten dut dantza da. Zetenak edo ezarte, eroi igoa, ematen deseatzen zaudetela erortzeko eta ez da inoiz erortzen. Dantzari oso hona dalako, hor gorandi joana, txuri zantzita baino esmokin elegante batekin, kopazko sobrero bai, xanti hastin duzak, sobreroa eta zapela da, oire. Bandera ere bai, eta beran, Kaxarranka damakienak arraulari zantzita, maoizko alkatora eta galtzakin, zapatak zertako. Importantea da, lertu erren ikoazte eta hala ere, jartzen saiatzen dian duintasun arpegia. Ondo goaz. Ez gaude negatuta. Komodo. Kaxarranka. Lekeition hau ere, esan bezala San Pedro Euren. Jotxar bero bat. Bai, ez da. Desfilea listo. Eta desfileakin batea ja bukatu dira. 60. urte hurren hau ospatzeko udaberrik aurteno antolatu dituen ekitaldi guztik. Guain, zerrendatuko izkizuet, datorren urten udaberrik bere 61. urte hurrena ospatzeko egingo dituen 27 ekitaldiak urte oso ontzean. Lehen da bizikoa, urtarrila. Igual egingo dugu mailin bat. Gero korreo elektronikok eta utzian solanan edo. Eta kasi abisatuko dira. Apuntauta uzkat, Bueno, beste baten. Apuntatu, kopiatuko orden eta bialduko ez dizugu. Hau izan da dena, espero gustu egotzea dela, pasarela guztitan bezala, jakintzazue, hau pasarela ofiziala izan baita, oain Kissing Room izeneko beste gela bat atontzen da. Kasu honetan Solana lau tabernan izangoa, Kissing edo Eating. Bueno, jateko zerbait izango da behintzat. Arrenkin. Hori ere bai. Pasarela guztitan bukatzeko, modelo guztiak ateratzen dira, hori azken bueltatxo bat ematea, diseinatzaileek lagunduta. Kasu honetan, jakinda, trajek noiz diseinatu zian, diseinatzaileek okerrez bagaude ez diatorriko, baina azken kale jira bat ikusteko aukera izango da. Aztu gabe eskerrak eman berri dizkio, gaur ikusi zuen traje guztik eta material guztia udaberrikoa da, berriz ere bai joazte, arropategira, baino hori joko herri ikastolak, hau hori jo, batzuk etorri diata, eta Bermioko dantzataldek eta Markina Semengok ere utzi dute material pixka bat, haiei ere eskerrak, zuei etortzeatik eta hain simpatikok izateagatik, jazta. Izango dugu, nahi baldin baduzue, elkarren berri astelen goizen didan, eta astelen gauen gure kaxan. Taka, bazpare, goten dugu. Eskerrik asko, nahi zuen arte.